Gari egaz, behiten zan hori, horre, zeran labea goten zan. Osa, ke horra joten zintzen zupe bai? Horra, bai. Hemen labari giztu duki. Horra. Osa, ke horra baina egurre, gumeak eta egurro guk ekarte egin du. Da, zuere teulari eta haman bega horrek, jasarrak eta hori bega, egurre guk ekarri. Da, marrukoanak eta zuen zera, teularik eta guk, danok iten duen batein, irurun arte laban iten egin duzen ongi. Osa, ke danok iten zinduen hori. Irure patera, bakotxareak ogiek, bai. Eta ze gurre ekarten zenduen, ba? Ba, zoran uzan, edo zen guze. Edo zen gauz, ezta? Labea eiteko, eta gure asko behetan zen, berotuteko, dago hori zen. Zelen pinu eta den esan egongo, oin dauen beste? Bai, pinu, bai. Bai, zuko ezetu dozuz beti denik? Ni pinu da, klaro, gauke pinu dire gaten zen.